Bueno, hemen gauz kalkulo mentala ideritzo esan dotzadan gai honetan, eta saltzia nahi notzuen apurtxo bat opatuko zuen materiala, ezta? Alde batetik ikusiko zuen programaketa posible bat idatzi dotela. Hilabete oso baten egin geinken programaketa bat, kalkulo mentala lantzeko eta regletak sartzeko apur bat eta deskonposaketa lantzeko, bai? Asteburutan egin behar dutena beha azaldukot. Saiatuko naiz bideo motzak izatea eta errezak ulertzeko. Bestalde batetik ikusi hemen deskonposaketa ipintzen dau. Ikusiko duzue deskonposaketako adibide batzuk, ume batzuek deskonposatzen, neskato bat deskonposatzen, eta zergaitik ipini dut hau, azkenien kalkulo mentalaren oinarria deskonposaketa dalako, eta asko landu behar da deskonposaketa. Orduan, lanketa atalean ikusiko zue deskonposaketa agertzen dela, eta igual pentsatzen duzue ez tekola zer ikusirik kalkulo mentalarekin, baina funtzeskoa da, bai? Gero komentatzea nahi notzuen baitxabe, agertuko diela kalkulo mentala lantzeko ariketa batzun bideoak, adibide batzuk bebai, ume batzuk egiten, eta bebai agertuko da dokumentu bat ahozko problemak lantzeko, eta, ikusiko duzuen moduan oso interesgarri iruditzen ja, eta kalkulo mentala ahozko problema horiekin juntatzea edo batzea, hizkuntza matematikoa lantzen joateko eta hitz berezi horrek lantzen joateko, bai? Jakin behar dituzten hiztegiko hitz horiek, bai? Eta, hause komentatzea nahi notzuen, bai? Jakin daizuen gaixa hasten danean, zelan dauen zailkatuta edo.